Badakizu phishing-a, VPN bat edo kontrol C bat egitea zer diren, egunero entzuten ditugun hitzak dira, baina baldakizu benetan zer esan nahi duten eta nola aplikatu behar diren. Teknologia abiada bizian doa eta batzuetan zaila da erritmoa jarraitzea. Beti dago zerbait berria ikasteko. Eta horregatik, Kazetagunean teknologiari buruzko doako 100 ikastaro baino gehiago dituzu zure zain. Aurrez aurrekoak eta urrunekoak. Kazetagunea.eus webgunean sartu edo 945-062-555 telefonora deitu eta informazioa jaso. Kazetagunearekin egin klik eta aldatu txipa. Ziruan zuen beti. Ze polita. Ba, ni ere zure ondoan oso pozik nago. Ze esanik ez gure publikoa hemen dela. Horria, batzuk. Eta gure lehiakideak pasa garura, txarra. Izaro eta Joseba, Iker eta Joseba, Gorka eta Xabi. Zer lehiakide zoragarria ditugu. Zer maia. Zondo, Izaro Joseba, publikoa erabat poltsikoratu, ez da? Zagoz, 8. saioa duzu hemen. Lehenbiziko saioetan jende askok esaten du, leku hartu, bizka bat neurri hartu, lehiaketari zuegia, 8. saioan, publikoa ere zaintzeko moduan bazaudet. Show businessean masterra egiten ari gara. Hori da. Eta bide batez, diru pixka bat irabazi ere, bai? Bederatziehun eta 50 euro momentuz. Ze asmo daukagu diru horrekin, orain arte irabazitakoarekin, alegia, Izaro? Ezagit, afaritxo matola... Afaritxo bat, 50 euro, Baina aurreztu behar dute. Hoi da, eske ikasle bizitza gogorra da. Aldarrikatu nahi duzu hemen ETV-ko kamerak eta parean dituzulata. Ikasle bizitza oso gogorra da. Zaindu dirua. Txalo beroa, eta aldarrikapenei. Zaindu dirua, Aholkuona da. Jarri oinarrizko soldata ikaslei. Begira, esaterako. Zuri, Joseba, diruak horrela ies egite dizu edo bazara aurrezteko joera? Ies egiten dit. Bai. Zertan bereziki? Ba, festa eta beharrezkoak ez diren gauzetan. Saio familiarra da gurea, Joseba. Soltura asko daka diru gastatzeko. Erre egite dizu, Patrika. Hori da. Bueno, 8. saioa aipatzen moduan, planak oso fina egiten ari gara. Segi hortan, ezta? Animo, bikote zorte hon. 3. saioa, Iker eta Joseba, ze moduz? Oso ondo, gustora. Hau, aurrera eginala geroto beto du, ustez. Bai. Espero. Lehenengoan oso ondo ibili ginen, lehenengoan oso ondo errepikatzeko moduan. Bai. Oso ondo zebiltzie, bai ala bai. Bueno, 3. saioa esan dugu, 600 euro, eta planak, Iker, Joseba? 600 eurokin. Afaritxo bat eta multa batzuk ordaindu hortik. Bai, Batez ere, hori. Multak zertan edo? Ota, ezjarri... Nik ere harreman toksiko xamarra daugat, Bai, nipe bai. Mezuren bat, helarazin nahi duzuzuk ere? Ez. Ota kendu. Arraziako, multa honak. Otan ez eta ota ere. Hori askotan esan izan dugu. Erlajatzeko. Bai, mesedez. Otako langilei esango diegu, erlajatzeko, lasai egoteko. Bai. Ondo, Joseba Zesmorekin gaur. Gaur? Bai, gaur. Konkretuki gaur. Ba, pixkanaka, galderaz galdera jun, eta zemuz, ondo pasa. Etara futbolaria izan mozu, edo. Pixkanaka, puntuz puntu. Entzun dudalako Joseba ja fanklu bata sortzen ari dela zuen inguruen, jarraitzaile asko, nabaritzen zuia kalien eta, eta? Bai. Ikerrek jarraitzaile ditu otakoak. Beti atzetik, segidan. Mutile plazer bat guretzat, zuekin toko egitea, hau zuek. Eta bikote berria gurean, Gorka eta Xabi, Gabon, zer moduz? Gabon. Ondo. Ondo, edo? Bai, ez da? Atea irikita zegoen, azartu egin gara eta, itxura hori. Kosta index hartzia, Bai, sarreran... Kontrol zorrotzak. Aireportu emate ziren. Bereziki... Bai, arrazoi. Eta garitako gure lankideek bereziki horrela somatze dutenen kostako euskalkia edo zate dute. Erne, nondi gatoz, ikote? Zauztik, inurritzatik. Zauzko inurritzatik. Ba, ze inurritza da, uzoa, baina Gorkak aldarrikatzen du, ez. Gauza dela zarautz, eta ez da inurritza. Bai. Lehen... Horai pixka lasaiago esan du, baina lehen, zarautz ez ni inurritzakoa, eta? Eta horrantza badago seinale bat hori adierazten duena, Gorka, nola da? Bai, San Protego elizantziok, tan markizio kilometro harria markatzeuna Donostira 24 kilometro, eta zautza 1,2. Alegia, auzo hori... Eta bigarrengo bate bazio, autopistako rotondan, bai? jartzeuna, hori jo, hainbeste kilometro,
eta zautza bat jartzeik. Torizo rotondan. Begira. Alegia, bata Zarauztik eta beste Inurritzatik. Bai. 0 kilometroa. Zizatu hurrengoan. Gorka, gainontzean, Inurritzako nazionaltasuna eta aldarrikatzeaz gain diot, beste lan batzuk ere baituzu, elektrizista? Bai, elektrizista nau. Eta lan egiten duzu zertan? Guen momentuan transformore eginaz. Transformadoreak, Bai, tego urte asko jarro barkotako elektronikakin. Eta itxaso amertan? Itxaso, nola? Itxaso amertan lanean edo? Bai, Ondarriko molean, Mutriko molean, Oriloko molean, hola moletan. Zu lehorrean, ez zinen itxasoratzen 6 hilabeterako. 6 hilabeterako ez, eguneko probak itea eta bueno. Aiba, gura itxebe bai, Gorka. Gura itxen lan bidi, bai. Bai, Elektrizide iztie, izan mantenimentua eta bai, eta barkutan tegiltze gero ja lurrien, bai, ondo. Bai. Xabi, zu berriz? Ni irakasle. Irakasle? Ze mailatan? Aurten DBH-en. Aurten DBH-en, zeizaten da, pixkat aldakorra zuena ere, edo? Bueno, hemendik aurra ja DBH izango da, baina onarte izan da aldakorra, bai. Ados, eta ze irakasa egiten, edo? Ingelesa. Ingelesa? Titxerra zara? Kalean ikusitakoan, umeekin jarritzen duzu ingelesez, ze hori gure ingeles irakaslek, hello, eta kanpoan ere eta. Dea bukatu da klaseaz. Ez, nik errez deskonektatzen da. Bai, ez da? Ondo, bestela. No, I don't understand! Lasaitu pizka bat, Ez. Gainontzea, zeaz morekin etorri gara, Gorka? Bueno, pitin bat ezautu zer dan. Telebistata? Nola? Telebistata, pixka? Telebista ingurua eta hola. Ondo, eta miluzeta, bai. Eta gero, bueno, ondo pasata, izango eta portik aurrea. Oso ondo, asmoak horrela, diru gozez eta ezkara etorri. Hombre, eske bestela ezin dugu etorri. Martxatxarra. Hori ikarbi izango, ja. Hori bai, Xabi. Gozegirekin ez bada ere diru pixka dirabaztiko bagenu, zertarako edo? Bai, ondo. Bestia esan bezala, afai bat diteko, Busko dugu, bai. Hauek ilaski daukate Inurritzan soziadea oso ona, nik ezagutzen dut. Han igual laurok ere, joango bagina. Bai. Primeran. Gu gonbidatuta, ez da? Bai. Autogonbidatuta, kasu honetan. Bueno, 6 eta 2 zortzi. Ondo eta publikoa oso ondo ari da hor, Batzu pagauz. Gaina jakin dieu zukalden dagoena zatela. Gu jaten hobeak, beti ere, bai. Baina... Modatuko dugu zerbait. Animo egot eta zortean. Apal gadiz, afaitxu egiteko, hori da sakua ez dugulako banatu oraindik. Ia sakua banatzen dugun gaurra diranok, miluzeko sakuan, 23.000 eta 100 euro. Afari ona horre, Ia ba? Afari ona. Publikoa gonbidatzeko moduan ere bai. Oihartzu arra gaur, Oihartzu batxillergotik kapazuek. Gorka eta Xabi, lehian hasiko gara horretarako karta banaketa zeuena izango da. Zeuentzat, ze proba nahi zuie, ikusi-makusi, potokumeak edo triguaren berbak, zeuek egiteko? Gu potokumeak. Potokumeak zeuentzat. Ondo? Izaro eta Joseba? Ikusi-makusi. Ikusi-makusi, Iker da Joseba triguaren berbetan. Bikain. Ondo? Izaro Joseba, ziko horrela nien? Bai. Edo ez? Bai. Oso, jarrera hori da. Ba, Izaro eta Joseba batetik 8 adi, gaur, kaiaka, surfa, voleibola, boloiokoa, harri jasotzea, eskupilota, beisbola eta hokeia. Voleibola, Izaro. 3. Kaiaka. 1. Hokeia. 8. Eskupilota. 6. Surfa. 2. Bolaiokoa. 4. Beisbola. 7. Zer. Harri jasotzea. 5. Izaro. Zer da, metodoren bat edo? Ez dakit. Magia. Magia? Joder, netorret zait Rain Man pelikula mezela, horrela segulago gaitasuna. Euskal Herriko gaztien talentua jarri oinarrizko soldata mesedez. Iranari, jaurlaritzatik, oinarrizko soldata mesedez. Un puntu zuentza soldata gaura. Gero, bukaletik eta, bai, ze lehiakide, ze gaztena Euskal Herrizen. Bueno, ba, hori. Oso ondo. Oso ondo. Eta Iker eta Joseba orain kikilduta, bueno. Gazte guztiak ere ez gara, ez sartu denak ere ezaku berean. Ikusiko dugu, triguaren berba datoz hortan. Aldetuko gani zuen, Iker, etxeko lekurik gustokoena? Sofa. Sofa. Begira? Ondo. Etxeko gelak eta tokiak izango ditugu izpideta. Ea zehartzen den hortxe berbak. Eta, demora Iker, komuna. Bakartokia. Ondo, lorategia. Lilitegia. Korridorea. Trantxitua. Ondo, sukaldea. Bai?
Ezkaratza. Ai, sotoa. Xaia. Bikain. Gambara? Goianengoa. Zer da, hau? Logela? Etzalekoa. Eta terraza? Gaindegia. Hau, aztea gaude. Boro. Bai, ze afari jantzi gaur? Ze afari jantzi da no gaur? Bueno. Iker, oso ondo. Joseba Lasai. Ni oso ondo. Ondo? Eroso. Eroso. Puntuz puntu, bizkanaka. 100 puntu aupazuek. Gorka eta Xabik ezkatu xea orain. Nore etorri gara. Zer da, hau. Bueno, Gorka Xabi, bertxo zale? Pitin bat. Zer, bai, ondo. Gorka bereziki. Zaliak. Ondo. Jakinetzek gehiago, baina... Bueno. Derto. Txirritatxo. Txirritatxo. Bueno, pisukideari eskainetako bertso bat egin dator. Pixukidea. Bai. Pisukidea urte barriarekin ja bizitza aldatu nahi du. Bai, eh? Bai. Bueno. Eta pisukide bat eta danako. Gorka Xabi, bakoitzaren oinak hitzak, bakoitzak bat aukeratu behar beretik, eta Gorka, arrautzak eta Aguakateak. prestatu ditu Kurioso. kafearekin zuku bat, Ere, gozaltzen dabil, Eroso. pisukidea daukat, parean, begiratu dut, Airoso. otorduetan inbidia, ere, ez, bai, ez. bera trebea da. Oso. Bueno, batek egin digu, akaso lasai. Bueno. Iarkun. Ja. Gaur iritsi dira, Hortxe, 3 akats. Hala behartuen, ondo dago. Bostekin, 50 puntu bikote. Ondo. Eskanaka motorra berotzen, eta izarrotzekin jo izan da hori. Ileak. Epa, hori izango da, bai, lehenbizikoan 1 puntu lortzearen keinua, ez da? Initzioka beste 3 asmatuko bagen ditu. Beste keinu bat, ospatzeko hartu lekua mesedez. Iker eta Joseba bestaldean. Lehenbiziko ronda datorreta. Bozen, bizkor. Denbora. Apa, Joseba. Kutxa bat, edo zehose bota, ura bota, zehose jan, pikantea. Mikatza. Zukua. Zer da hori? Naranja zukua. Mikatza. Non botatzen den edo? Bol batean, zehose bol batean, entxalada bol bat. Bai, ondo. Entxalada bol bat. Bigarrena. Gertu, Vale. Egazkina. Ez, funambulista. Zikoa. Trapezista. Bai, hori bai, trapezista. Eta? Apuntatzen zehose irakaslea, irakasle bat eta ume bat esaten erantzuna. Bezeroa eta kamareroa. Ez, zehazki, hor. Zinea. Ikusi? Joseba zertan ari da? Zehose irri bueltak, intxaurrak, ez, gazpainak saltzen, ez, para nada. Zer da hori? Zagit. Ai! Bueltak emate dizkio zerbaiti. Bai. Bingoa. Bai, eta? Bingoa eta jolasten duna. Jolaslea eta bingolaria. Bai, bingolaria eta... Bai. Ondo. Ensalada ospina, falta zan. Ospina. Zalen laukue. Berandu xamar, baina... Egon zari inoiz bingo baten? Herriko jaietan. Bueno? Bingo herrikoia edo. Hori da. Ni bingo ofizial batean, Donostian bertan, pare bat aldiz, eta... Ondo, baina broma gutxi, Ni bai baten edo. Bai. Joan ginen jikikaja, eta ateratzerako jendea serio oso, Jo nintzen gaur zer datorra maik entzuteko gero, Claudiorekin joan nintzen. Epa, eta? Bingora. Landera! Bingora! Bai, ondo, errepikatu beharko nuke. Bikain. Ederto, 50 puntu. Hori da. Oso, no? Da gero nintzen, Londresen bingo baten, Eta, han dotoreagoa igual, edo? berropa kentzeko esan. Bai. Street bingo hori ere badago, Gehi bingo bat, eta orduen tipu geratzen zen, larru gorritan, 21, 22, 41. Pilotak alde guztietan, foto bat. Orduen oso divertigarria Euskal Herriak hartzen badu. Bueno, importatuko dugu. Iker eta Joseba, zuek prest, bingo hortara joateko... Bai, noski. Bai, noski. Momentu zinintziak, mesedez, hartu lekua, Gorka eta Xabi bestaldean. Ni ez dira, Zautza, bota proposamenak, beldurri gabe. Ia ba. Demora. Zeliburua, kuadernua, papela, periodikoa, revista. Zer da? Apa, Joseba? Bloka. Ez. Diarioa, agenda. Ez.
Zehaztu gehiago, bai. Izataria. Periodista. Kasetaria. Apaisa. Poeta. Bigarna. Hilda. Bai? Hilda. Aingerua. Arima, oso ondo Iker. Oso ondo Iker. Abanikua. Ginetia eta saldilla. Bai, Serena. Gurdian, saldia gurdian. Ondo. Liburua. Telatua. Ez. Liburua. Bai. Ea, Joseba, animo. Liburu irakurlia. Liburutegia, ez. Liburu mota bat. Liburu mota bat. Manga. Biblia, komikia. Iztegia. Azko lekuen. Zeran egiten, Bai. Berba bat beharko nuke topatu. Nola esaten da, eta... Bai. Egia da hitz egiteak asko laguntzen duela, hemen ezin da hitz egin. Esan, Joseba? Pentsatu eta egitea hola ezin da. Ez. Beste bat esatea, iztegia. Grazia gatzen du jokoak. Ondo. Iker Arima. Ba, Ondo. Bi, berroina. Venga, zue, opa. Hora, Arri. Gorka eta Xabi. Zer? Txia dira energiak eta... Txi, txakarra... Hori guztia. Sirizten dugu, espiritualtasunean eta... Inurritzako santute egian horrekin nahikoa. Hori da gure erligio bakarra. Ibintzioak hartu lekua, mesedez, Izarrota Joseba bestaldean. Eta veteranoek noski lagundu, iritsi berriei. Bultazuek ere. Hortxe hiru kontzeptu. Eta denbora. Bai? Lehenbizikoa? Itxua. Ez. Pentsatzen ari Etxia. Taiatua. Arrantza. Bueno. Arrantzalea. Itxasontzia, arrantzalia. Bera da? Bai, marinela ondo dago. Bai. Ados. Bigarna? Estatua. Askatu zoraren estatua. Bat. Estatua. Oroar, lasai. Estatua. Ya está. Bi pertsona. Bai. Arrauna. Bizikleta. Pedaloa. Bai. Kaiak. Zer dira? Turistak pedalo batean. Zer dira? Ez, olimpia. Kaiak Ez pedaloa bai. Arrauna. Pedaloa. Pedaloa bai. Taldekidiako, arraulariako. Bi pertsona pedaloan. Pertsona ez? Zehazki? Bi arraulario, Bi turista pedaloan. Zer harreman daukate? Anaiako. Bikote bat pedaloan. Ez. Zuek zer? Taldekidiak. Kuadrillakoak. Lagunak. Bai! Bi pertsona ere ontzat eman genezake, baina, gau. Ikusita segundo batzu genituela hor. Zarautzarrak ere pixka bat ez dutzea bera. Ondo. Ei, danak, bikain, 60 puntu. Ondo. Zora, Arri. Izaro Joseba, peina zuita, zuek zer sarien esaten, kuadrillakoak, lagunak, familia, guztia balio du. Ondo, kanpinkide, eroglifiko kide, dantzari. Ondo, eroglifiko batzuk? Bai. Jaba. Izaro Joseba, lehenengoa. Denpora. Guazen poteatzera. Nor da? Txapela, olentzero... Ez, nor da? Biloba... Bale, bueno... Dumea eta Aitona dira. Bale, ze letra? D. Venga. Dumea... D nolakoa? D txikia... Ze D nahi dugu? Debano... D zarra nahi dugu. Alde zarrera. Eta Al Pacino da. Al, D zarrera doa. D zarra, bai? Al Pacino ez, Ez dio, enion arpegia jartzen. Naiko aktore hona, Izen ez ezaguna, baina arpegi zinez ez. Meryl Streep morreatu da Al Pacino gaz, Bai. Joseba Izaro. Jesus, enekin. Begira, orain badaki gori. Zuen idola morreatu da Al Pacinorekin. Bueno, Izaro Joseba, bigarrena denpora. Animo. Amaitzeko pasa hor. Erra... Bai. Erra behatza. Erratza. Erratza. Hori bai. Bai. Irakurten hasiko gara. Eta ratza. Bueno, behatza, baina laburtsua bat zamarra. Atza. Erratza, hau pasuek. Bitik bat. 50 puntu, andainera, ondo. Ondo. Iker Joseba, ondo gabiltz gaur, oso ondo hasi gara. Eroglifiko pare batekin errematatzie lana asko beto. Lehenengoa denpora. Neska horrek du
Bai? Musu, sukaldari... Patxa. Patxada. Patxada, bikain. Oso, no? Musu hori berezia derogifikoetan aurren izkeran pa esaten diogu. Pa, eneko atxa, pa, atxa, da, patxada. Osondo? Patxa, dizuek ere. Bueno. Osagai, momentoz. Osondo! Bigarren eroglifikoa denpara. Zapore arraroa du. Pipiak. Ez. Bipiak. Pipiak, Zapore arraroa du, bi ez. Piek. Zer da, zehazki? Non dauz? Iztegia. Bale, zer da? Pizzak. Bai? Esan du, Ikerrek esan du? Pizzak. Barrak dino baiet. Bai. Pi hitzak iztegian dagoelako. Pizzak. Pizza. Bale. Gustokoena? Barbakoa. Bai, horrela harina. Eta ero botara joate gota. Bitik bi, puntu, osan bikote. Ona, Bai, barrakoa ez berdin eta azaltxa bategaz. Hori. Edo... Nik uste dute Ikerrek hori aipatu dela. Bai, behin, pekatu egiten hasi da. Gorka eta Xabi, eroglifiko batzuk. Zeitxura, bestek? Hombre, zailan txekuak. Bai, zailan txekuak. Bai, mekanika hartu, ja. Zuen era iristerako ja harrapatu duzu, seguru. Bai, Bai. kainaraki. Ondo. Ia lehenengo da, denpora. Ezin dut lokarria. Ez dutu? Bai! Jode! Bai! Ez pi martez, ez pi. Zirik ez du bihar, ez bai. Eta tutu bat, ez tutu. Oso ondo? Ondo? Errexantxeakoa, Borka, hau. Togatu indek. Ondo. Eta pozik, noski. Bigarrena, denpora. Azkarrago joateko eskatu zion. Bai? Kopilotuak. Bai! Borka. Kokorniko, pi lotuak dauz. Kopilotuak. Oso ondo? Mekanika azkar harrapatu gainera, Togatu indek. Tokatu, sortea da. Talentuare bai, un puntu bikote oso ondo. Zorari. Hanek idatzi, zutaz ez, hanek idatzi digu guri biluzera. Zazpikitxo bat biali du. Bai. Hanek arrasateko gastroteka bat bisitatu. Oso ondo. Eta hortxe lemiziko... Zeina beko kalekue? Ezak zein, Superna da, Bai, za. Arrasate ez da legutxarra jateko oroar. Joan arrasatera. Bera joan da, pare bat plater daztatu eta esan du, igual gozo pixka bat ere, postre pixka bat. Eta esperientzia pixka bat mikaztu da, esaldi hau irakurri dunen. Inori ez dio gozokirik mintzen. Hor, bada gazteleraz esaldi bat, ez da? Inori... amarga undulze, ez dakik zer, horrelako zerbaiten itzulpena egiten hasi dira euskaraz, inori ez dio gozokirik mintzen, gozoak inori ez dio kalterik egiten, edo ez dakit. Zure begiek. Esaldi honek ere mintzen haitu. Hane, animo, bezarka da hondi bat, eta erne, badatorreta, Miluzeko eskuaren dejadarra. Epa! Han. Bai? Aurrera. Miluzeko eskua! Venga! Ondo! Izatu zait, Izarra eta Joseba, lehenbiziko eskua. Gereziak urte garai honetan. Eta posible. Ze koloretakoa da, Klararen soinekoa. Urdina. Clarita. Joseba, Clarita gure bihotzetan. Jo, Lara. Bokala. Gero Heidik eraman zuen hau, balkonin egitera pixka bat, A ber, ez? Ez zuen bota? Baizuk bertxio pornoa ikusi zuen. Ez. Ni ikusi dut bat, amil egitik nola erori den, Bokala, venga, ba. Porno, Ba, ez zati, txisti eitxen. Vale. Jo, Lara. Venga, ba, aurrera. Zeitz, estali dugu ETS-eren zure eskutik kantuan. Denazkarregi doa dena ezin ulertu, erori baino lehen heldu idazu. Lorik ezin hartu negar ere egiten dut. Ez du. Erori baino lehen heldu idazu.
Eldu jazu hemendik ez da politena igual. Aukeren artean zegoen. Bokala? ETS gainera, oste. Aurrera mesedez. Bai, ama. Hauetako zein mozorrotu dugu, hippies. Claudio Landa. Tia. Bingo! Oso ona, Bingo! Hippiak ez du esaten lanera, esaten dugu lasai. Lanera ez. Bokala? Ba, igual sasoi batean izan zen Claudio pixka da hippia? Ez. Ez, hori ez du pasa. Sekula ez. Ez dakit bikote, probatu nahi duzuen zerbait edo? Ze? Probatu nahi duzu edo aurrera? Ez, jarraitze du. Aurrea. Ba, entzun? Oso ona, nola du izena bestiak? Baby one more time. Give me baby one more time. Bokala? Gereziak urte garai honetan, laugarren erronda, Jarraitze du. azkenera salto, Bosgarrena dator. Erne. Hauetako ze animaliak ez du bat-bateko kolore aldaketa gaitasuna. Kamaleoia, txibia, txipiroia edo itxasugea. Txibia. Badu. Txipiroia. Honek ere, bai? Bai. Itxasuka. Guau, zaukera, Gorka Xabi, Bai. bokal bat, I falta da. I. Gereziak urte garai honetan, orain behar du, izatekotan. Udako fruta. Oi, ama. Gorka eta Xabiren txanda da. Begira, zera hor daukatzu Gereziak urte garai honetan, edo paso bestela? Bota? Ez? Udako Bai? fruten Bai? neguan bidaia egina dute abioian. Frutek neguan, ez. Udako frutek neguan bidaia egina dute. Ez. Saiatu gara zuten baina. Frutek, ene hori jarrita egon da. Bai. Komo nik ez, beraz? Bueno, animo? Iker Joseba, bigarren eskua. Beste bi komodin banatzeko, eutxi. Hori bai enuel espero, arranopola. Arranopola da. Hauetako ze boseolarik kendu zion Holyfieldi belarri puska bat, oska egin ostean. Mike Tyson, Muhammad Ali, Rocky Marciano, Joe Louis. Mike Tyson. Kozkada. Eta bokala? Adibidez. Eta mordo bat. Entzun, Iker Joseba. Wow! Norra entzun dugu? Eric Clapton, Sting, Bryan Adams, Bruce Springsteen. Sting. Gorka Xabi. Bryan Adams. Oso ondo. Eta beste bokal bat? Iker, Joseba, aurrera. Zenbat garren? Arria da, Xavier Orbegozo. Arria, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, bosgarrena. Hirugarrena. Errebotea. Gure txanda? Bai. Bosgarrena. Arrikia, bai. Bokala? Zinek. Zuek? Osatzeko aukera? Gorka Xabi? Eta bestela Iker Joseba eutxi. Sí. Adimentxu, entzengo dugu, bertxiba egiten, adi. Olatz Zugasti eta Benito Lertxundi, Caroline Phillips eta Michel Duko, Lourdes Irondo eta Xavier Lete, Amaia Zubiria eta Txomin Artola, zein bikoteren bertxiba sortu digu adimentxuk. Olatz eta Benito. Errebotea. Lourdes eta Xavier Lete. Errebotea. Amaia Zubiria eta Txomin Artola.
No. Tipi, neskatxa. Tararara. Bokalik ez, Iker Joseba azken aukera. Nola du abizena argazkiko kirolariak? Bakero, López Ufarte, Arkonada, Satrustegi. Arkonada. Oso ondo. Eta bokala? I. Eta hori bai genuela espero Arranopola. Probatu? Ustekabean gertatua kalkulatzailearen amorrua. Bai? Osondo! Osondo! Komodina antibora. Osondo! Gorka eta Xabi, zuen aukera horrentxe? Hirugarren eskua. Hau gau txarra pasadu dana. Koitxa du, Ez da kasua, Koitxa du, Gau bona pasadu. Nola du izena Star Warseko argazkiko pertsonaiak? Baba de Javi, Jabba de Hutt, Hati de Gambi, Hati de Hati. Bueno. Baba de Javi. Java de Hutt. Lo Jabba, ta? Auskerak, noski. Mogala? Aurrera, Zarautz. Zeit, estali dugu Rogelio Botantzen nire poesia kantutik. Nire poesia oso merkea da, herriaren ahotik hartu nuen. De balde. Maten diot. Nuen de balde. Erantzun dute, bidean, bai. De balde ematen diot herriaren nanariari. Ai, zema denbora, ontzemorik, zepolitxe. Gorka, Xabi, bokal bat. Aurrera. Hauetako ze ospetsuri egin diogu zuma? Andoni Agirre Gomezkortari, Andoni Aizpururi, Anart Zuazuari edo Joseba Apaolazari. Nor da? Bai? Andoni Agirre Gomezkorta. Ez taba. Errotea, bikote? Andoni Aizpuru. Ez. Anart Zuazua. Hori bai? Osondo, Anart. Bokala, Iker, Joseba. I. Eskatzeko aukera. Soine? Hau gau txarra pasau dana, bai? Gaizki egindako ean ez dago. Ez dago? Bueno. Txokolaterik. Zuzena da? Ez da zuzena. Gorka eta Xabi. Nola du izena entzun berri dugun DJak? Tiesto, Steve Aoki, Afrojack edo Alan Walker. Tiesto. Steve Aoki. Alan Walker. Hori bai. Ondo? Bokala? Edo U. Erosotasunik. Venga, txokolaterik ordunez. Ez, gaizki egindako ean ez dago erosotasunik. Hori subjetiboa da, baina, bueno. Zuzena ere bai, ondo. Bigarrena, Iker eta Josebaren zat. Bakaizari dagokiena, ezta? Bai. Aboien gari. Marka gaiok adianok, 380 puntuan doainen, Donostia 362 komodin, Zarautz 380 puntu. Eba. Bai, aia berdinketa dukagu marka gaioetan. Izabet Joseba, utxik egin barik, zeuek erantzuten hasita, zein da zuzena lehenengo errondan muga egiten dute? Ermoa Eibar, Agurain Gasteiz, Bidarrei Baigorri, Amurrio Zigoitia, Biriatu Urruña, Azkoitia Aia, Mundaka Bermio, Donostia Pasaia, Sopela Barrika, Errenteria Goizueta, Lemoiz Gatika. Donostia Pasaia. Ulian egiten dute muga, besteak beste? Ermua Eibar. Mugakideak bai. Gorka Xabi. Biriatu Urruña. No. Mundaka Bermeo.
Iker Joseba? Lemoiz Gatika. Bikain? Gorka eta Xabi? Errenteria eta Goizueta. Ugakideak hauek ere, bai. Agurain Gasteiz. Herri asko betartean. Iker Joseba? Komodina. Igarrai eta Baigorri. Gorka Xabi urrezko aukera. Errematatzeko taula. Sopela eta Barrika. Eta aukera ondo aprobetxatuta. 150 puntu. Gorka eta Xabi rentzat. Iker Joseba, zebok hasiko zarete erantzuten. Italian daude. Adagio, Ibaia, Lago di Garda, Partenoia, Mona Lisa kuadroa, Apeninoak, Koliseoan, Azioen jauregia, Dolomitak, Pisako Dorrea, Michelangeloren David, Fontana dei Trevi. Fontana di Trevi. Roman. Gorka Xabi. Pisa Godorrea. Pisan. Koliseoa. Roman hauren, oski. Dolomitak. Alpetako italiar mendiak, bai. Gorka Xabi. Apeninoak. Izaro, Joseba. Lago di Garda. Italiako lakurik handiena. Iker, Joseba. Adagio Ibaia. Alpetatik itxaso Adriatikora, bai. Errematatzeko aukera, Gorka Xabi. Ikote? Michelangeloren David. Florentzian. Florentzian. Bigarren taula segidan, 150 puntu. Oso ondo. Hirugarren erronda eta erabaki horra izango da. Gorka Xabi, zebok hasiko zarete erantzuten. Mikel Laboak kantatu ditu. Berak badaki, oi pello-pello, Amail Zaigu, Izarren Hautsa, Xoxo Beltza, Gernika, Etxaiak Agurtzen, Gure Bazterrak, Aika Mutil, Ametxen Marinela, Zaudela Sai. Izarren Hautsa. Aika Mutil. Zinbestekoak, bai. Gure Bazterrak. Oi pello-pello. Gernika. Xoxo Beltza. Ondo. Amail Zaigu. Izaro eta Joseba, azken erantzun zuzena. Asmatu eta aurrera. Ametxen Marinela. Eren egun, talderen abestia da hori. Iker Joseba behar duzu eta taula osatu. Komodina. Komodina dago. Orain bai. Urrezkoa, aupazuek. Gaude lasai, 150 puntu. Zuek lasai bikote orain. Zamarkagailua zabela geratzen dira. 390 puntu aldoainen. Bosten damar, Donostian 620 zarautzen. Eta bihotzean mindugu. Bueno. Iluze oso finak agurtu behar dituguta. Izaro eta Joseba, txalo beroan bezez. Azten bikotea. Iritsi zineten egunetik, lanak oso fina eginda. Oso jator gainera. 8. saioa aipatu dugu, 950 euro pilatuta. Ez da gutxi. Zer moduz bikote? Penaz baino poze, ze bai. Bai, ez da. Ondo egindako Kanpileko lanak. lagunek esan gu eta Greziara joateko gogoz. Hoi da. Mamma Mia pelikulako lokalizazioak ikusten. Bai. Joseba, zein dugu guk, zubarik ongietorri komiteko kideak. Ja, Bai, ba. Orain, lehiakide barriei Bai, ez da, ongietorri etengabe. ematen die, Josebak txaranga eta guzti, Claro. lekukoan hori usten dio, Iker Ba, Josebari. Josebari, izena dut agertu da, gura tokaio. zara zeu. Izaro, Joseba, ze moduz... Pozik, pozik. Pozik, Eta oso zurekin pozik. geratuko gara. Oso pozik, oso Guztitik. benetan. Ze gustatu zaigu gehien, alegia. Esperientzia, telebista eta... Bai, ondo. Bai.
Dirutxoaren zati bat orduan Greziara ere bideratuko dugu. Saiatuko gara, bai. Nahi dugu argazkiak eta bideoklipak eta nahi dugu, Bialiko izan. Eskerrik asko bikote. Itxaron. Bilotzez. Noski. Maitasun dana. Oso lehiakide zoragarriak izan zen. Ona, bikote! Mila esker! Izaro eta Joseba, bihotzeko miluzeak agurtuta. Aurrera, Iker eta Joseba, ondo? Oso ondo. Bueno, orain bai. Izer dituta, Larri ginen, ez da? Hemen, miluzetik, horrela, segida luze xamarra egin ezkero bintzat, izer ditu gabe, inorrez dagoaten etxera. Beti dago momenturen bat. Bai. Zarautzarrak berriz, eroso. Bueno, Dio, taula bat osatu da gero bestea, eta... Ondo? Erosu da gaituk. Bale. Badakizu, erosoago egoten ere badakizu, ez da? bai, xeita. Begira, aurki batzuk ez da posible. Bueno, sokatiran, zuek puntu gehiagorekin sailkatuta, antibotarrak erantzuten lehenak, publikoak abestu egin nahi omen du, Jaski? Oso ondo. Soka! Soka! Oso ondo, hartu lekua mesedez, eta guazen sokatirara. Denbora. Nork idatzi zuen Dorian Grayren erretratua? Dorian Gray. Oscar Wilde. Zein da Eibar futbol taldearen zelaia? Ipurua. Ondo. Orain zuek, Zarautz, nola du izena Txileko hiriburuak? Santiago. Bai. Ze animalia mota da emu bat? Ugaztuna. Hegaztia da. Zein udalerritan jaio zen Martxelo Otamendi kazetaria? Zarautz. Tolosan jaio zen. Zertzuen hiletzat Medusa pertsonaia mitologikoak? Sugeak, oso ondo. Zein euskal lurraldetan dago Arana herria? Gipuzkoa. Araban dago. Zein jokotan mugitzen dira 20 lauki fitxa janostean? Partxisa. Bai. Zenbat ilargi ditu Merkurio planetak? 6. 0. Nola du izena Oianeko liburuko aur protagonistak? Paso. Mowgli du izena. Nola du izena Izaki Gardenak taldeko abeslariak? Paso. Jon Basaguren. Zer jan duzu morkotxaren barrukoa jan baduzu? Arraina. Ez, gaztaina. Nola du izena Hiroshiren semeak? Sintxan. Bai. Shinosuke. Ze udalerritan jaio zen Ignacio Zuloaga pintorea? Eibarren. Zein zentzumenekin dago loturik gizakiaren barraskiloa? Entzumenarekin, ondo. Zenbat da gure zenbakitan erromatarren isa, IV zenbakia? 34. Zein da azalera handiena duen lur planetako poloa? Iparraldekoa. Egopoloa da. Ze izenekin da ezaguna lorezilak daukan hautsa? Polena! Iker eta Joseba. Denpora. Ze moduz? Ondo. Izenekin izan ditugu arazo batzuk, ez da? Bai. Hirugarren saioa gaur, urrengue laugarrena zuentzat, beteranoen lekue behartuta egongo zarete. Ondo, gustara? Bai. Gustuekin oso, Arrera egin, Noski. Ondo, Apa, Apa, bikote. Gorka eta Xabi, zauztarrak, gaur miluzera etorri, telebista barrutik ezagututa, finalera. Ondo, behin telebista ezagutzen hasita, ezagutu bukeara arte, ez da? Oidek, Madrida joan dugun erregi ezautzio ezela. Bai, hori da, analogia hori da. Itxuna dela. Bale, ahoskera hobesiago hau. Erregen pare zuek orain, zagoera bazizkero. Erne, miluzen, jokoa maititugu. 23.000 eta berreun euro! Oso no! Erregen pare noski, publiko nekin ere, ez da? Oiartzo errak, hau batzuek, Oiartzo, batxillergotik. Hemen jatorra. Gorka eta Xabi, futbol zale, basarie? Putin bat. Bueno, ondo. Holan futboliste guztoko bat. Satrustegi. Satrus, Bitu? Gorka? Baten bat? Batema bai. Ondo. Zer zengo zu? Nik zein nahi patuko, Zuaiz Urrutxaga. Futbolaria zen, ez da? Bai, ez ondo. Jokatu zuen, ni ja entrenatzaileri begiren hau. Bai, begira, ondo. Jokatu zuen... Gurruk? Zuaitzek txapeldunen liga? Bai. Anaritu zen. Oso, ondo. Bueno, anaritu zen egon zen dena dela. Bueno, ondo. Etxeko deialdia gurekin bat egiteko. Bai, noski, zuek aritu, Futbol kontuak gaur finalean Gorka Xabi zorte honon,
galdetuko duguna da, Txapeldunen Liga, edo Europako Kopa, irabazi dute futbolean jokalari moduan. Txapeldunen Liga, lehengo Europako Kopa, sasoi guztietako futbolariak izango dira, hau pasuek, denbora. Xabi Alonsok, bai edo ez? Bai. Zlatan Ibrahimovic. Damaris Egurrola. Gianluigi Buffon. Bai. Vicente Lizarazu. Baita, bai. Txiki Begiristain. Bai. Cesar Azpilicueta. Eric Cantona. Irene Paredes. Ronaldo Nazario. Didier Deschamps. Egiaztatu egingo dugu. 11 izenak jarrita, 3 akats bakarrik. Kantona bai. Hiru. Damaris sartu. Akats bakarra. Gorka eta Xabi, denbora, urrezko galdera. Ondo begiratu izenei, bik ez dute jokatu Espainiako ligan. Denbora. Espainiako ligan. Aukeratu, izen? Deschamps. Deschamps eta Cantona ez dira gode Espainiako ligan. Deschamps ez. Deschamps. Sartu? Deschamps, Cantona. Zemoduz, Gorka Xabi? Zerbait gertatu da hor. Ba, motel. Xabi Alonso zer? Realian. Eibarren. Txapeldunen Liga irabazita? Liverpool 10, jagementza bai. Bai? Oso ondo. 2005an bata, 2014an bestea, ondo. Irene Paredes, baiezko eremuan? Legazpiarra, bi txapeldunen liga irabazi ditu errenkadan, Bartzelonarekin. Izarra hundia. Cesar Azpilicueta, baiezko eremuan, zuzena da? Osasunako Arrobian ezia, 2008 batean irabazi zuen txapeldunen liga, Ingalaterrako Chelsea taldearekin. Vicente Lizarazu, superfana nintzen ni, Lizarazuna. Baiezko eremuan zuzena da? Lapurtarra Atletik utzi eta Munitzeko Bayern taldera joan da, 2001eko txapeldunen liga irabazi zuen. Ibrahimovic, ezezko eremuan utzi dugu? Zlatan. Zuzena da? Pentsa, aritu da, Bartzelonarekin, Juventusekin, Manchester United, Milango Inter, hauekin aritu da, baina ez du irabazi. Txapeldunen ligarik. Ronaldo Nazario, baietzetik ezetzera ekarri dugu, zuzena da? Izarra handia hau ere, talde handietan aritu da, baina txapeldunen ligarik ez, honek ere. Gorka Xabi 300 euro bikain, momentuz, finala, aurrera eginda. Didier Deschamps, baiezko eremuan zuzena da? Baionarra, bitan txapeldun Marsellako Olimpikekin 93an, Italiako Juventusekin 96an.
Bueno, beste mito bat, txiki begiriztain. Bo. Baiezkoan, bakero falta onduen. Bai, Zuzena da? No, ira, Realetik Barcelonara joan eta Kataluniarren lehen Europako kopa irabazi zuen Bakero eta López Rekarterekin batera. 92an. Oso ondo. Gorka eta Xabi, da Mari Segurrola. Baiezko eremuan, bai? Irabazi berri xamarra gainera, 2022an Lioneko Olimpik taldearekin. Buffon. Atezain mitikoa. Bai. Baiezko eremura, ekarrita aldaketa zuzena izan da? Ez Tua Championship, ez Buffonek, ez Eric Cantonak berak ere. Bizarra handia hauek ere, baina Championship gabeak. 450 euro, Gorka eta Xabi, urrezko galderan 1000 euro irabazteko aukera eta galdetu dugu ze bi jokalarik ez duten Espainiako ligan jokatu. Zer, Gorka, Xabi? Gexi jarri dula bat. Zein, jarri zu gaizki? Buffon. Osea, Deschamps jarri deu, eta ez da Deschamps. Buffon da. Buffon da, Kantona dira. Gure ustez. Bueno, bigarren ustez, lehenbiziko ustea izan da. Ustela. Kantona, Deschamps, zuzena da? Hori da, Buffonen Baina jautu, alamea eta utzi, Gorka eta Xabi, gaur minutera bitxita, 450 euro. Championship, ez? Baina minuteko liga segitzeko aukera bai, oso bekote, animoa. Segi, golak sartzen, ikusten, noski.